Gaurko saioan, guk antolatu ditugu ikastolen elkartetik, Belen Bastarrika naiz, lehen hezkuntzako arduraduna, eta 6 hitzaldi edo formatu honetan antolatu ditugu, hau bigarrena dugu, Nerea Mendizabal gurekin egongo da beste hurrengo astean beste egun batean, eta 6 saio horietan, erabiltzen dugun prozedura bera, matrikula egiteko, eta hor bakoitzak aukeran dauka saio horietan parte hartzeko. Gaurko saioan, esan deten bezala, Nerea Mendizabal daukagu, errespetuzko komunikazioa izenburupean, emango du bere hitzaldia, eta komunikazio ez bortitzeko hezitzailea da. Nerea, gizarte hezkuntzan diplomatua eta psikopedagogia lizentziaduna da, eta lehen tarte baten egon elkarrekin, eta esan dio behitu Nerea, nik ez dut ezer asmatuko, sarrera emango dizut eta zure hitzak lapurtuko ditut. Bere web orrian jartzen du, desiratzen dudan mundua eraikitzeko erlazioak lantzen ditut. Eta hori da horretaz hitz egingo dugu, zein garrantzitsua den errespetua, denok dakigun bezala edozein erlazioan hor lehenengo da errespetua, esamarreko esan, baino era edo modu egokian, eta hori da gaur landuko duena. Gaurko hitzaldia 6-12 urte bitarteko aurreikusita daukagu, aurrendako, eta hurrengo asteko 12-16. Beti badakigu franja horretan, izan daitekela, zabalago edo hartu barreko kontuan eukiko ditugu. Mikrofonok kenduta dauzkazue, eta bai txata daukazue, eta txata erabili dezakezue gero saioaren zehar edo galdera formulatzeko. Saiatuko gea, Nereak esaten duen bezala dana konpromituta dauka, saiatuko gea bukaeran sortzen dien galderai erantzuten 10 minutu, eukiko ditugu galderai erantzuteko. Eta besterik gabe, Nerea, Nerezunen, ongi etorria. Bueno, mi esker Belen, sarreraneatikan, eta eskerrak baitare, ikastolan elkartea izta, aukera hau ematearen, abiazan oso emozionauta, ez da? Jakiteakin hainbeste jendek izen emandula, eta egiteun egualdi jakin, oendikan hemen, 180 pertsona, saio hau entzuteko prest, benetan oso pozgarria zait, ez? Esan bezala, gaur saio bat izango dugu, hurrengo saioan, 12-16 urtekoekin arituko gea, orduan gaur pixkat oinarri batzuk jarriko ditut, nire ustez komunikaziorako eta komunikazioz bortitzaren ikuspuntutikan lagungarri izan daitezkenak, eta hurrengo saioan, komunikazioekin jarraituko du noski, baina behar da nera bezaroako ezaugarri edo laguntza edo baliabide gehiokin, zentrauko nitzake hurrengo astean. Gaurko saioa, berenek esan du oso ondo, konpromitu behar izan dez, normalean 2 ordutako hitzalitan, edo ikastaro sakonetan egiten duguna ere, motz gelditzen bazaigu, hemen 3 ordu laurdeneko saiotxo hontan, limitauta dago denboran, baina guazen ikustea aldeun gehiena nola aprobetxatzen dugu. Nik PowerPoint bat jarrikoet, eta hitziten jarraitukoet, baina iritzei, apoio horrekin ere, errexo izango zaitela baita ere ez galtzen juteko gai desberdinetan. Orduan emango jot konpartitzeai, konfirmau nahi dut, Belen esaiazu, pantalla ondo ikustea? Bai, ikusten da, eta jakin dezazuen grabatzen egiala saioa eta grabazioa eskuratuko dizuegula. Oida. Oso ondo. Bueno, orduan, errespetuzko komunikazioa esaten nahi ganean, hitz bat da, errespetua, danok nahi deuna, eta errespetuan atzean ere, esan nuke kolore desberdinez jantzi ezakeguna, ez da? Zer da errespetua batentzako, edo zer da errespetua besteantzako, baina, zatikan ez ditu baino, bale. Bueno, errespetuara jatzeako gustoko litzake pixkat jartzea zein izangoan gure erronka edo zer da bilatze duna. Ez da, eta normalean, aurkitzen izena da bai guraso eta bai irakaslegoakin, normalean nahi deula gure seme-alabak edo ikasle hauek, izatea pertsona zoriontsuak, pertsona laguntasuna, eta respetua, eta bere buruakin konfiantza dakana, eta empatikoak bai, eta bere kriterio propioa daukanak, eta bolako balore batzuk ikusi nahi ditugu, eta horiek lortu nahian, horra egea, goizean jaikitzen dienetikan oberatu arte, edo ikastetxean ere, gauza hauei indarra jartzen. Baina hortaz aparte, aspiratze dugu baita ere, harreman konkretu batzuk eukitzea,
gure seme-alabekin edo ikasleekin, baina gaur esango etena baita ere, eozein erlazioetara zabaltzen bali madeu, trebitzen ez izatea, elkar errespetatuko duen harremanak nahi dituguna, elkar entzungo geanak, ulertuko geanak, bata bestiai apoioa emango zaiona, harreman, sano bat, edo, dialogoan, edo komunikazioan oinarrituta, eta hori jarraitu ezakegu, ezta? Atrebitzen esateten hitz bakoitza, segurazki esango zula, bai, hori nahi depa, bai, hori ere bai, ze ez dut ezautzen hondikan, pertsonak, hau nahi ez duten ikan, ez? Eta batzutan hau esatetenean, guraso direk esan batzuk esaten, baina hori dana hori utopia da, ez? Bueno, utopia, guazen ikustea, nik uste hau iten badakigula, harremanak modu hontan kudeatzen, eta baita ere, gure seme-alaba edo ikasleetan ere, kualidade horiek ikustea reala da, ez da utopia bat, eta badakigu hori iteko, baliabide batzuk edo jarrera batzuk badakigula horiek jartzen jugunean, bide hortara edo gure helburu hortara eramate gaituztela, ez da? Nik uste ez dizutela ez erreberria esango, pertsonei edo aurre edo ikasle hauei, atentzio eskaintzi jotenian, kontaktua da honean, dinamika motibanteak erkestetutenean, tono goxuakin itzitetenean, entzun egitenean, ulertzeko gaire izenean, bere ritmora errespetatzen detenean, bere interesak kontutan hartzen dutenean, gauza hau edanak bere altura jaitsi, ez dakizari, gauza asko, dazkiu eta iteitugu egunero, eta badakit gauza hauek egindakoan gure eskuda honena jartzen deula gure helburu horietara iristeko. Kontua da, hau noiz ite deu. Hau noiz ertetzeigu gustos, naturalki, esfortzuikin gabe, hemen jartzitxun gauzak eta gehiago eitea. Hoite deu, normalean, deskantzauta gaudenean, estado animikon badakatenean, presioik ez dakatenean, eta inkluso aurrean dakaten pertsona honek, aurra izan, edo aldua izan, erresa jartzeitenean. Ez da berdina, 2-3 aldiz gauza bat esan, eta kasuik ez eitea, edo 10. aldian, egon dikan kasuik ez iten egotea. Ez tetre modu berdinean erantzuten, eta hemen zerrendan dauzkan gauza hauek, tatikan urrutiratzen jungo naiz. Aurrian dakatena erresa ez ditenean jartzen. Orduan, hau ikedeu, baina bide da, baldintza batzuk behar ditugula, eta parte beste errealitate bat da baitare, gauza komplikatzen dizkitenean, baldintza kaskarretan honean, edo aurrian dakaten aurgazte zitzaile edo guraso honek, planteatzen duen jokaerak, niretzako ez dianean oso erresak, edo jokaera edo kondukta arazoak daudenean, edo iritzi desberdinekin gaudenean, edo lagun arteko gatazka daudenean, edo norbait, implikazio falta, edo motivazio plantakin, iruditzen bazait, ez da laike nahi, inberko lukeena, orduan ze irtetze zaigu? Orduan automatikoki, gizaki hori ere, irtetze zaigu epaitzea pertsona hori, kritikatzea, zer egin behar duen esatea, gaizkien duna rekalkatzea, errudun sentiaraztea, mehatxua, garrasiak, inposaketak, arraituko nuke, zerrenda luze baten, orokorrean danok ere gauzak esti joaztenean guri gustoko litzeuken bezala, hartzen ditugun taktika edo estilo desberdinak baidia, bai? Eta, hau, nola lotzen dugu komunikazio bortitza eta ez bortitzakin, justu Marshall Rosenberg izan zen autorea komunikazioz bortitza sortuzuna, eta berak hitz hau jarrizun desberdin naizulako sozialki bortizkeriaz ulertzen deuna, eta berak bortizkeriaz esan nahizuna, ezta? Bortizkeriaz ulertzen dugu, eta normalean adosiongo geha da, bortitza dela, norbaiti, garrasi eitea, edo jotzea, edo iraintzea, edo, osa batzuk ja danontzako katalogatzen ditugunak bortitzak bezala, ezta? Baina Marshallek esaten zuen, txoin, bortizkeria ez da bakarrik, jotzea, edo iraintzea, edo tonua etxatzea. Bortizkeria da, urrutiratzea ingo digun zer gauza. Edo nina eraiki dezakeen zer gauza. Eta hau, behiratu zuen esperientzian, esaltzai zuen inoiz gertago norbaitek begirada batekin, edo isiltasun batekin, igual zaplasteko bate baino bingi joitea. Orduan, bortizkerian barruan sartzen baldin badeu, mina edo distantzia edo desenkuentro batea eramango diun edozein elementu, hor ikusiko deu, eta Marshallek esaten zuen bezala, gizaki danok dakau kapazitatea. Errespetutik, goxotasunetik, ez bortizkeriatik aritzeko, eta danok eite deu, eta aldi berian gizaki danok
baita ere, estrategi eraginkorraik ez daukatenean, niretzako importantean zerbait zaintzeko denok jutengia baita ere estilo batea edo bestea, baina bortizkeria deituko dion, zentzu zabalo hontan bortizkeria deituko dion gauzak egitea. Vale? Orduan, hau kontutan hartuta komunikazioz bortitza zer da edo zertan lagundu baitzake, komunikazioz bortitzak bere intentzioa dauka, ahalik eta konexio kalidade handiena lortu nahi izatea, helburua hor jartzeu, eta hortarako erramientak edo tresnak dauzka, aklaratzen laguntzeko, ze pasatzen zait nei, edo zeatik hain naiz jartzen ni honekin hola, eta aurrian dakaten pertsona honek ez du nian iten, edo iten nahi dan hori, laguntzen dio baitare komunikazioz bortitzak ulertzen eta deszifratzen hori, horko konexio bat egite hortatikan, konfiatzen debulako guztiz, ezaututa zea itzaigun gertatzen, posibilitate asko irikiko da. Soluzioetarako, bai beria eta bai neria kontutan hartuko egun irtenbide bat topatzeko biderik aproposenean jarriko behalako. Bai? Ta hortarako erramientak ematen dizkigu. Gaur, saio hontan, pista batzuk emango ditutenak, baina ez ditena emango, ez da bere sakontasun edo sutiliza guztian sartzeko aukera. Orduan, hau, esaten egean bezala, danok daukau kapazitatea, errespetuz eta goxotasunez, eta ez bortizki aritzeko, baina denok jungo gehan ez baitare bortizkerira, niretzako puntu importante batako bat da, lehendabizi, hau guregan onartzea. Eta bateze, komunikazioz bortitza ikasi nahi deunak, eta praktikau nahi deunak, eta barnera nahi deunak, oindik eta bortitza bak izaten amaitu dezakegulako geure buruarekin, edo aurrian da honakin, oain badakitenean zer dan bortitza. Orduan, jake danok dauzkaun edo izango ditugun momentuak bortizkeriaren zentzu zabalontan, ez da? Besteari mina edo distantzia edo zenkuentro onta jungo gehanak, praktika importanteenetako bat, niretzako da, nola tratau nahi naizen nik ere bortizkeria erabiltzen detenean. Ze batzutan, edo nahi dut nire semea edo alaba ez izatea bortitza, edo ikasle hau, ikastea, modu errespetuzko baten aritzea, eta ez naiz konstiente, nik ere, zenbat alditan edo zenbat gauzetan hain naizen jartzen bortizkeria hau. Baina beste batzutan, jabetzen naizenean, zenbat gauzatan hain naizen urrutiratzen edo nahi esteten bezala, orduan ere burua hasten naiz latigatzen, ez bortitza izanagatikan. Beraz, lehengo pildorita, nahiko nuke eta hau urrutziko izuet, nor denbora ez daukatelako, baina ze esaldi o ze jarrera hartu nahi dezu, zeure buruarekin, gustatze ez zaizun modu batean aritzen zeanean, ez zaudenean behar bada umeekin gustako litzaizuken bezala edo jarri dezunatikan, edo ez dezunatikan jartzen, bale? Ze esan nahi diozu zure buruai, ze jarrera hartu nahi dezu? Kritika hau epaitu zeure burua esigitu naizea, ze hori de bortitza da, Eo zure burua goxotasunez, ulermenez eta apoioa emateko bide batetikan, ondo tratatzen hasi naizea, lehendabizi zeu merezi dezuna zehalako, eta hori izango alako baita ere, zure seme-alabei edo ikaslei emango duzun eredu edo modelua. Ze askotan hitzez esaten nahi geana seme-alabei edo ikaslei, justamente guri irtetze ez diguna danez, gure seme-alabe edo ikasle hauek ez dira geldituko gure ahotik irtetzen nahi danakin, baizikan guk barnerauta edo guk geurekin edo besteekin egiten duguna da iritsiko zaiena zuzenean, bale? Orduan, bat, geure buruakin, baina gure buruakin aparte, eta gaur familia giroan ere, edo familiko harremanetan ere egian ez nuke pasagun nahi gainetik, askotan gerturatzen gehalako lako hitzaldi edo ikastaro haueta, inporta zaigulako gure seme-alabekin eukin nahi deun harremana, zaintzea edo betzea. Eta gure seme-alabekin enfokautzen baldin bagea bakarrik, behar bada uste jugu beste harreman batzuk, seme-alabentzako ere importanteak izan daitezkenak edo asko impactatzen edo eragiten nahi dienak. Eta da, badibidez, ni nola harremantzen nahi naiz, gure seme-alaba hauen aita edo amarekin. Ze hor ere jartzen nahi naizena, inkluso esate estetenian, baizik, ze hain naiz pentsatzen ume hauen ama edo aitari buruz. Hori, askoz gehiago sartzen dalako gure seme-alabengan, gure ahotik irtetzen duna baino, edo beraiei esaten dietena baino. Beraz, nola hain naiz, edo ze begirada dakat,
seme-alaben aita edo ama, inkluso bananduta baldin bagaude ere, nola hain naiz, ze leku jartzen hain naiz umeen amai edo aitai, edo inkluso gure gurasoei ere, ezta? Ze hor ere, bueno, gaur ez naiz hartuko, baina ispilu lan politak egon daitezke. Bale, orduan, komunikazioz bortitza ez bakarrikan gure seme-alaba ikasleekin, edo beraiei erakusteko nola aritu, baizikan ni neure buruakin, edo nire inguruko besteekin ere, nola aritzen naizen behiratzeko aukera bat, edo parada bat izan dezakegulako. Guzti hontan, berdin zait, nik nola aritzen naizen, nire komunikazio nolakoa dan, nire seme-alabak nolako komunikazio duten, edo ni nola aritzen naizen beste harremanetan ere, pista bat emateigu komunikazioz bortitzak, zerri behiratu nahi diogun ikusteko. Eta orokorrean, sozialki, ikasi deuna da, bueno, etiketatzen, edo behiratzen, edo, bueno, epaitzen ikusten deunakin, ezta? Eta horretkan, imagina niretzako oso esanguratsua da, ze hemen ezkerraldean daukaun izeberg honi behiratzen baldin badio, ikusi ezakegu, ostras, guretzako izeberga dela bistan agerian da ona, bai? Imagina hontan, dana ikusten nahi gea, itxasoz aspira da ona ere, baina gure bizitza realean ikusten dugu bistan agerian da ona, bale? Orduan, horrekin bakarrik gelditu nahi naiz, bistan daunakin, edo ikuste estanakin ere kontemplau nahi dut. Ze hau, irudikatzen bali madeu pertsona bezala, izeberg hau pertsona izango baliz bezala, ni naiz izeberg hori, eta nik itetuten jokaera edo jarrea guzti horiek bistan daudenak, dia zatitxo bat, baina ni ez naiz bakarrikan, gaur garrasika aritu naizen pertsona hori. Ikusi dana izan da nire garrasia, ikusi dana izan da nire inposaketa, edo nire bronkak, edo nire isiltasuna. Hori da biztan egon dana, bai? Baina ni garrasika aritu baldi naiz, bueno, pues igual gauza kasua bezaudelako etxean, eta dana tirauta daulako, eta ez duelako kasuin jasotzeko zan diotenean. Biztan jarri detena hori baldin bada ere, azpilan dauna eta ez dana ikusi da, garrasika jarri naiz, porque ja desesperauta nao, edo kokotea nio nao, beti atzetik ibili berrizateakin, edo kasko kezkatzen nao, zestakit, ume hauei, ez baldin badue, hola ikasten, nola demontra ikasi berduen bere gauzetaz arduratzen, edo hemen etxean konbibentzi badakaula, eta hori erakutsi nahian, eta hortan aportan nahian, gaur nire papela galdu ditut. Orduan, ikusi dana izan da, biztan gelditu dana, baina azpilan daona, da ama edo aita bat, nekatuta, desesperauta, agobiauta edo preokupauta daona, zeberantzako importantea da bere esana ere kontutan hartzea, edo balore batzuk transmititzea, edo etxeko konbibentzi baten ere bata bestea ere kontutan hartzea. Eta hori oso politia da, ama aita bezala edo pertsona bezala guk ere, ikuste estan horrek hori gu ere bageala ikustea, ezta? Ze ikuste estan horrek bultzatu dit eitea, egin detena? Garrasi hori, edo bronka horiek, edo bat zigortzea, edo ez dakiz egitea. Orduan, biztan dauna igualetzait guztau, baina azpilan dauna, benetan oso politia da. Eta gauza berdina edo begirada berdina jarri ezakegu aldamenean daun izeberg hori gure seme-alabak, gure bikoteak, gure ez dakizein lankide edo baten bat irudikatzen baldin badeu. Ni ikusten nahi naizena, gauzak ez ditunian jasotzen, biztan da ona, eta hori da interpretatzen edo epaitzen jartzen naizena, desordenagoa dala, ez duela kasu ikiten, dana txarrik bezala utzita kala, beti atzetik hili berdetela. Hori da ni epaitzen nahi naizena beste pertsona hori biztan da onakin. Baina agerian da ona, baina zerbait gehiago da pertsona hori. Izeberg horren azpilan da ona, edo itxasoan behera da ona, ikusteko aukera bat da oain aurrien dakaten egoera hori. Eta galdera da, deskubritu nahi dezu, zerbait gehiago, zutaz edo aurrien dakasun pertsona hortaz, edo soilik gelditu naizea agerian da on hori epaitzen, interpretatzen, ebaluatzen. Beraz, gizaki bezala, komunikazioz bortitzak lagunduko igu, deskubritzen gure osotasunean, ez bakarrik gure jokaera edo jarrera edo agerian dauden gauzetan. Eta hortako pista bat emateigu, komunikazioz bortitzak, Marshallek esaten zuen, eta leheno hasi naiz esaten, ez da, pertsona danok errespetuz eta goxotasunez aritzeko kapazitatea daukaula, baina danok jutbo gehala baita ere
modu bortit batea, guretzako importantea den aspektu edo beharren bat zaindu nahian, estrategi eraginkorra oikan ez detenean topatzen, momentuan ez dakatelako, momentuan ez nezelako konstiente izan, edo egoera hortan, edo ez ditutelako barnerau, bale? Eta humanoa naiz, eta denere limitazio, edo baldintzekin nao. Beraz, hau kontutan hartzen baldin badeu, esan dezakegu, jokaera guztien atzean behar batzuk asetu nahian gabiltzala, bai aurrak eta bai helduak. Orduan, deskubritu nahi deuna eta itsasoan bekaldean dauna ikuste ez dana hori da, jokaera horien atzean asetu nahian gabiltzan beharrak, asetu nahian gabiltzan balore edo anelo edo aspektu importante horiek, bale? Eta orduan, fokoa edo atentzioa horrea eramaten laguntzen gaitu, ezta? Beraz, imagino zazu, ezta? Nahi erraben arteko liskarrak baldin badaude, nize behar dut, behar dut lasaitasuna, pakea, harmonia, giro ona etxean, eta haue, benga, burruka, banik, pake pixkat behar dut, edo lasaitasuna behar dut, bai? Bale, horiek nire beharrik izan daitezke. Edo behar dut baita ere, konfiatzea, seme-alabe hauen harremana, bideonetik jungoala, edo, bideratzen jakingo dutela, beraien artean dauden desberdintasunak, eta nire beharra da konfiatzea, edo nire esku da onomena jartzea, beraien harremana ere, bideonetik jun daitezen. Eta hori da nik behar detena. Baina igual, seme-alaben beharrak, egoera hortan, batena izan daiteke liskarrean eta xirikatzen eta besteai aidala, hortxe, xirikatzen lan horietan, behar berak atentzioa behar dulako, edo etxean ere leku poli bat eukitzen nahi dulako, edo bere lekua bilatzen nahi dalako, eta ez dulako modu hori bilatzen. Eta estrategi eraginkorra horiek eukiko balu, egingo zuen, baina ez daukan ez momentuz, topatzen duen bidea da, xirikatzea, edo liskarrean sartzea, edo igual izan daiteke aspertuta daola, eta da bere modua esateko, entretenitzen nahi da, eta meseda ez etorri hona, eta bere, igual modu torpe baten nahi da, nahi arrebengana gerturatzen modu hortan, edo zeinek daki, bale? Hipotesi asko egin ditzazkegu, eta helburua ez da asmatzea, baizikan nik nire begirada jartzea txoin, guazen deskubritzea zerbait gehiago, jokaera honekin zer esan nahian dabilen, edo zer esan nahian nabilen. Ze beste aurra ere, zapaldua gala, edo nahi arrebak xirikatzen diola, ikusten denak, hori ere beste behar batzuk asetu nahian dabil, egoera hori bizitzen nahian. Orduan, bakoitzaren kasuan, hongo binean, hori, deskubritzea. Beste pista bat, esango nizeke komunikazioz bortitzean, beharrak identifikatzeaz aparte, dago, argitu nahi izatea, ze aukera bat da, une oro eta pertsona guztiok egiten nahi geana, ze bide hartu nahi dut. Ze asmo, zein da nire asmoa, edo zer da lortu nahian nabilena, bale? Eta galdera hau, niretzako, behin eta berriz errepikatzeak laguntzei, ezta? Ze ez da, jazta, hau da nire asmoa eta beti hau dakat, ez. Hau beti txekeatzen edo rebisatzen joan gaitezen gauza bat da, ze orokorrean nik ikustitutenean gauzak ez dihoaztela, nina duten bezala, normalian automatikoki irtetzen diun, edo hartzen duen bidea, da lortu nahi izatea, pertsona hau konturatzea hortik ez dihoala bide honetik, edo pertsona honek zuzenduin behar du egin duna, eta aldauin behar du, edo hola ezin du, eta orduan bere jokaerak, edo bere jarrerak aldau nahi izateko bidea hartzen dut, edo konbentzitu nahi izatearena, edo nik arrazoi euki nahi izatearena, hori bide bat da, bale? Hartzen deuna, da gauzak ez dihoaztenean, guri irutzi zaigun bezala. Eta beste bide bat desberdina da, ez detenean lortu nahi pertsona hau aldatzea edo jabetzea edo bide konkretu batea eraman nahi izatea, baizikan nahi detenean pertsona honekin edo jokaera edo jarrera honekin, pertsona honekin bat egitea, sintonizatzea, entenditzeko zea izaigun pasatzen egoera honetan, zer dela eta aida pertsona hau hartzen, edo egiten nahi dana, edo zer dela eta ni ere aina hartzen nahi nezen bezala. Orduan, bide bat da pertsona hori edo ni neu aldau nahi izatea, eta beste bidea da bat egin nahi izatea, konektatzea, sintonizatzea edo egoera hau aprobetxatzea zerbait gehiago deskubritzeko. Eta hau da une oro aukera dezakeuna. Honekin ez nahi zai esaten, bat bestea baino hobeagoa danikan, soilik bide bat hartzen detenean pertsona bat aldau nahi detela edo nik arrazoia dakatela, eta bide hori hartzetenean
bai edo bai, jungo gea estrategia edo taktika konkretu batzuk hartzea. Dala, justifitzea, arrazoia eukina izatea, bronka botatzea, mehatxuak, zigorrak, aginduak, konbentzitzea, animatzea, bueno, estilo desberdinak ikutugu, baina gure terrenoa ekarri nahi izateko bidea izangoa, bale? Eta beste bideak berriz, nahi detenean bat egitea edo ulertzea, ba horrek beste bide batea eramango gaitu, nire ustetan eraginkorragoa batetik lortu nahi deten hori ere lortzeko ate gehiago irikiko zaizkigulako, ez igual ni pentsatzen duten modu bakar hori, baina igual bai beste aukera batzuk, eta baita ere hainbeste anelatzen dut, batez ere famili eta eskolan, hainbeste amesten deun harreman goxo, respetuzko eta kolaboratzaile hortara iristeko ere bide askoz eraginkorragoa izango dana, bale? Orduan, hau da une oro galdetu dezakegun galdera bat, eta behin hau, bueno, garbi dakatenean, eta nire asmoa danean bat egitea, komunikazioz bortitzak, hori indartzeko edo kalidade ahaliketak handien aukitzeko bat egite hortan, tresnak ematen dio. Hortik hitzeiteko edo hortik entzuteko empatiaz edo, bueno, entzute aktibo hortatikan, ezta? Eta hortarako prozesu bat aurkezten dugu komunikazioz bortitzak, gaur ez detena pauso horietan sartuko, baina uste esan dituten pinztakin espresau edo adirazi dezakegula zer. Zer da hitzein dezaketena ikusten bali maet afaltzeko ordua da, hain naiz izaten benga afaltzea, eta horrek telebistan aurrean jarraitzeu. Lehen osan deten, bide ontatikan, markatu, bide batetikan izango zen, estia zuek kaso egiten, amarralizain naiz ezaten etortzeko, eta etzate etortzen, lortu nahi detelako, nahi kaso itea, edo esandakua betetzea, edo beraien jarrerak aldatzea, ezta? Nire helburua bat egitea baldin bada, orduan nola adirazi ezakegu hau, bat egite hori, bai, faltzeko orduan, maira ekarri nahi jutelako, edo lanak egiteko, eskolako lanak egiteko ordua dalako eta ez dalako jartzen. Berdintzait zegoeratan nahi dituen, ez da? Baina zer da esan dezakeguna edo entzun dezakeguna? Bueno, hortarako, pista txiki batzuk, sakonean sartu gabe prozesuan, baina adirazi nahi detena, adirazten baldin badet, nei pasatzen nahi zaite momentu ontako nire sentsazio eta nire beharretatik, horrek aziurtauko behintzat nitaz hitzein goetela. Zebestela, zuk ez dezu baina kaso ekiten, zu beti zeuriak inorten nahi dezu, porque zuk ez dakize, tiriri. Hori egin ordez, nitaz hitzein dezaket. Beira, ikustez momentu honetan, lan hauek eta hauek dazkatzula biharko, abeko sortzira dia, behatzi dia, eta faltzeko ordua gerturatzen nahi da, eta preokuputa nago, zure lan horiekin. Behar da nire laguntza berbali mazu, disponible hona iret, eta alako hortutatik aurrea, bestiak gauza batutan hasiko naiz. Neria azaldu dezaket, ze pasatzen zaiten, ze ni dispuesto baldin manao laguntzeko, baina ez baldin badia momentu egokienak, aurrai ere adirazi zaioket, bai? Eta ulertu dezaket beria ere. Zer da beria ulertzea? Ikustetenean, ez dezula, ariketak egitean jarri nahi, eskolako gauzak ordozkatzula amaitu gabe, imaginatzen nekauta zaudela, edo aspertuta zaudela, ze igual zailetxe zaizu, edo igual momentotan, nazkauta zaude eta deskonekta nahi dezu, edo disfruta nahi dezu, ez dakiz ze pasatzen zaio, ze arrazoi asko ondet jozke, izan daiteke nekatuta daola, izan daiteke zailetxe zaiola, izan daiteke berak aukera nahi dula noiz egin eta noiz ez, izan daiteke bere denbora librean berak ere erabili nahi dula berantzako zentzua dakaten gauzetako. Arrazoia desberdinak eta oso zerikusirik ez dakatenak edo denak entremezklauta edo laizkenak izan daitezke, bale? Orduan, hori ulertzea pasatzen naiz, seguraski pista edo erantzun edo soluzio desberdinetarako ateak irikitzen jungo dia, bai? Ze ez da erantzun berdina edo estrategi berdina ez garriko, zaila iten nahi zaiolako espalimada jartzen nahi, beste bat, berak erabaki nahi dulako, noiz egin, eta gurasoak gaudelako, benga inoin, porque bestela gero nekauta jongo zea, porque bestela gero dana gazkenako momentura gutzeko jozu, porque nik esatetelako egin behar izaterekin azkauta egotea, ez da berdina, beste batek, zaitasuneko ukitzen nahi baldin bada, edo despistauta daolako, edo momentu honetan behar bada beste zerbait daulako. Ikasketa prozesuan zentratzea baino behar bada alderdi emozionalean blokeauta daulako, eta beste behar batzuk dauzkalako ikasten edo ariketak egiten jartzea baino, bale? Orduan,
ikuste zuen gauza bat izan edo beste bat izan, emango deun erantzun edo jarriko ditugun soluzioak ez dute zer ikusirik edukiko bata bestearekin. Orduan, kasu hontan inporta zaitena da zer esan eta zer entzungoeten hortarako pista hau edukitzea. Esan nahi dezuna esateko adirazi dezakezu zure sentimentatutik, zuri gertatzen nahi zaizun eta zure beharretatik. Afaltzeko ordua da, faia presta daukat, preokupatzen hau denbora aurrea dijoala, eta nik ere deskantzatza jo nahi dut, edo ziurtau nahi dut, gure lo deskantzua, neria edo zuena ere zainduko deula. Posible dezu, telebista honi txaltzea, edo, eta ikusi galdera iten nahi nezela, margena baldin badago, zeo indikan, jokau baldin badezakeu, orko 10-15 minutukin, posible dezu, telebista itxaltzea bain. Eta aurra, eon, ezke bendikan hau ez da bukau, ezke, beti da honenian, ez? Orduan, ulertzen jartzen baldin bageaz, ostras, programa hau, gustoko ezu, eta oin zaila ite zaizu, hau itxaltzea, ze behar bada, zita da gauza bat, hola, nik esan detelako bukatzeak, zuretzako, hau ez da, zuri momentu honetan ertetzen zaizuna. Bale, zeuritzen zaizu, zerutan bukatzea hau. Betik ordu dira, ordu dira, posible dut, bai, ez, horren arabera, jungo gea, ulertze den horren arabera, margen hori ematea, edo mugak jartzea. Ze hau ez da ulertzeak ez du esan nahi ados naonikan, eta berak nahi duna egingo deunikan, eta bere erara moldauko deunikan hau dana. Gauza bat da, nik adidaztean nahi pasatzen nahi zaitena, ulertzea berea ere, eta berea ulertuta. Eman baldin badezaket eskatzen nahi dana, zeatik ez diote emango. Oain, ematen nahi dana, ulertu eta nahi ez badatorkito ondo, edo niretzako ez baldin bada komenigarria hori, por supuesto, mugak jartzea zentzua daukala, eta komunikazioz bortitzean ere niretzako arte poli badala mugak jartzea. Mugak jartzea modu irmo baten, firme, sendo baten, eta goxotasunakin. Ze limitea jarri ditzazkegu, itxalduko deu, eta bi hartzezu telebistak ikusiko. Porque ya está bien. Eta itxaldukoet firme eta horren inguruko ondorioak izango dira, edo goxotasuna, irmotasuna eta goxotasuna kombinatzeak nire ikuspuntutik esan nahi du firmeza jartzen badet, eta mira, momentu honetan ez tebiatzen beste modurik, itxalduko deu, ze ziurtau nahi deu, gure ordutegia edo gure lodeskantzua ere, bide honetik emango deula, beraz, oain itxalingo deu, eta librean ikusten nahi zuretzako importantea dela, zuk ere erabakitzea etxeko martxan, zuk ere parte hartzea erabakitan, eta hori asko inporta zait, bai? Eta hori ere zaindu nahi dut, edo hori ere kontutan hartu nahi dut. Beraz, oain afaltzea jongo geha, eta nahi baizua afal ondoren, edo bihar arratsaldean, hartu zaiko tarte bat ikusteko, gure ordutegiekin, zuk ze proposatzen dezun, nik zertara, zer dan, sartu dezakeguna, ze gauzetan, edo igual ordutegi edo telebistarekin, ezin badeu utzi ere margen hori zuk erabakitzeko, ze gauzetan erabaki dezakezun, ze hemen bere beharra baldin bada, berak ere erabakiak hartzea, ez dauka erabaki beharrik telebistaren ordutegiakin edo afaltzeko ordutegiakin, hor bilatzea baldin baukazue, elkarri entzun da eta elkarrena ere kontutan hartuta, denoi etortze zaizuena, mundial, baino ez baldin bada hala, aurraren beharra ez da berak erabakitzea telebista itxaldu edo noiz edo zerrutan afaldu edo zer jantzi, berek erabakiak hartu nahi ditu, berari dagozkionak, eta beraz, hor iruditzen zait goxotasuna jarri ezakegula, goxotasuna ulertzen, eta goxotasuna zureare inporta zait, zureare axola zait, eta hori ere kontutan hartu nahi dut. Hontan ez bada edo oin ez bada, beste hontan, hola, ala, eta hor, firmeza hori, firmea izaten jarraitu dezake, goxotasuna beste zentzu hontan ere jarrita. Eta honek esan nahi du, edo honek ez du esan nahi, hori dana iteatikan, aurrak gustora jasoko unikan, zeberai ulertu diot, muga jarri dut, baina modu goxo baten behana ulertzen, da benare kontutan hartukotela, hola edo ala, hori esateatikan aurrak ez dauka gustora hartu berrik, todo lo contrario, aurrak frustrauta, ze aurrak telebistan jarraitu nahi zuen, eta aurrak jolasten jarraitu nahi zuen, eta aurrak ez zuen jan nahi jarri dion janari hori. Orduan, frustrazio hori, garantizauta dago, ze justu bera gauza bana izun, eta ez da horrekin hori, ez dio hori kontemplau momentu hortan bera nahi izun bezala, Orduan, hemen ere gurasoak badaukau, eta zitzaileak ere, alako zera bat, ez da gure aurra hauek, behar bada ez dakitela frustratzen, edo desezkoa jasotzen, edo, ez, eta, nik uste hori hortan aportau edo lagundu nahi baldin badio da
benetan muga bat edo frustrazio bat daukanean, frustrazio hori bizitzen, emozio horiek sentitzen. Ze, badirudi, orduan, baja tolerancia frustrazion, entzuten denean, ez dakiz ezan nahi dan. Aurrak ez lukela frustrau ber, telebista itxaldi jogulako edo eskau digun txokolatea ez jogulako eman. De hecho, incluso esan beharko ligukela, ja, bai, ama, egia, arrazoi dezu, nero osasuna zaindu nahi ezuta, eskerrik asko hain ondo zaintzeatik. Hori izan behar digu, muga jartzen diounian, klaro, baietz, naiz eta goxo jarri, naiz eta ulertu, naiz eta beste aukera batzuk eman, berak nahi duen hori ez daukanez, frustratzeak ez nahi du sentitzeak frustrazio hori, eta sentitzen duen hori kanporatzea, sentitzen duen hori leku egitea, eta ez gu, oain, asarratzea, bea, asarrau indalako, nahi irutzi zaitelako, honeatik ez lukela hola asarrau ber, edo hainbesteako ez dala, edo beira nola jartzean, nolako txorrada bateatik. Emozioiek, gure semelen emozioak, horrela interpreta bordez, ikusi ditzazkegu emozioak berdintzait beldurra, zerrea, tristura, frustrazioa, denak, emozio denak beharrezkoak ditugula, eta emozioiek soilik nahi dutela, baimentzea, sentitzen nahi da momentuan eta sentitzen nahi da intensidadean. Eta hori iten nahi da momentuan, gustauko litzeokena edo on eingo liokena da, aldameren da on heldu honek hori baimentzea, sentitzea, ez du erzan nahi, sentitzen duenak nahi duna egitea, zerrearekin, azten balima jotzen, azten balima gauza botatzen, por supuesto, hor ere, mugak beharko ditugula guk, ziurtau nahi deulako, inork ez duela minik hartuko, edo importatzezkiun gauzak ez diela puskatuko, baina hori nere beharra da, aseguratzea, edo gauzak zaintzea, bai? Eta aurrak behar duna da, nere referentzio horiek ezagutzea zeintzuk dian, baina bera sentitzen nahi dan hori permititzen eta posibilitatzen, eta aldeun horrian akompainatzen emozio horietan, bale? Eta berdintzaitze emozio, guain frustrazioa jarri edo aserrea hemen, baina baita ere beldurra edo tristura edo dana dalakoakin, bale? Entzun nira izuet baita ere zuen galderekin, zuztet jokua eman gaula, baina bai izan nahi zetu izan dizuten edo kontaudeten hau oinarri sendo eta sakon eta prozesu batekin aurkezten dula komunikazioz bortitzak eta pixkat gehiago ezautu nahi dezuenak. Segurazki hemen entzuten nahi izatenak batzuk entzun dezue edo zautzezue komunikazioz bortitza eta behar bada hau dana, sonau dizue edo beste batzuntzako berria izan da. Baina jarraitu nahiko bazen nukete edo pixkat gehiago deskubritu nahiko bazen nukete, momentuz nire web horrian bilau dezakezue informazio hau, materialak ere badaudelako edo azken urtetan hasi naizelako, ez da, denbora bat dedikatzen edo inbertitzen soporte edo baliabideak eskaintzeko, ez da, bai guraso, bai hezitzaileei, ahontan ere trebatzen juteko, batetik indela urte bete, atera nun, ez da, gurasoei zuzendutako elkarrekin hasi liburua, bertan, komunikazio bortitzeko prozesua sakontzeaz aparte edo pauso hauek azaltzeaz aparte, limiteak eta autoestimua eta kulpa eta gure azerreak eta, gai desberdinak lantzen dihoa, hezitzailentzako ere pista batzuk jaso ditzazketenak, ezta? Edo zutani jolasa, gatazkak kudeatzeko, gida ere, edo aplikazio bat ere badaukazuelako web horrian, edo inkluso deskarga dezakezuelako mugikorrea edo tabletara, ez? Eta guztioi dana informazioa, bai liburuen bibliografia eta gauzak interesatzen bazizkitzue, sartu nire web horrian eramendizabal.eus, eta hor topa dezakezue, edo formazio, edo sortzen goazen gauza desberdinen informazioa ere jasotzea nahiko bazenukete, arpidetu hor eta informazioa jasotzen jongo zinekete. Momentuz, hemen juna esola velozidadean, aprobetxa unenako denbora aldan azkarna, ez dakit gehiago azelera usatuztetan zuei, baina momentuetan belen bai gustako litzeake utzikoet pantalla presentziatzeai, konpartitzeai, eta gustora entzungo nuke, belen, guain esan deten honekin, sortzen jundan ambientea edo galderak edo gauzak nola dihozten. Oain txata hor daukazue, txat irikita daukazue, bideratzeko, galdera batzuk bideratzeko, 10 minuto ditugu, eta nereak esan du bezala ez da, muga jartzearen ondorio itako bat da, hori, bain, 10 minuto besterik ez degula eukiko. 10 minutu edo zerbait gehiago, begeia beratu hasi gela, eta nire zutela presik, baina nahi honu noain, pizko bat jendearen galderatara ere denbora ematea, zenik ustet beharuna baino azkarro indetela, denbora badaukaula, Vale. Horre, azpikalde horretan, txat jartzen duen hortan, zuen galderak idatzi datzazkezue eta jongo gea, nireari eskuratzen.
Horre nerea, inorra animatzen ez bada, egoera honetan, bizitzen ari gehan egoera honetan, zenbat guraso entzun dieten, edo lankidei ez, bai pantaien aurren, edo telelanan, etxean, eta ez hemen momentutan frustrazio hori ez, ezin iritsi danetara, aurrak etxean, eta horre nik uste bete Bai, hori. zegoen esan deten hau, umeentzako ere frustrazioa leku eitea, eta hau, esan deten dana aplika bezakegu guretzako. Guretzako ere, momentu oso estresanteak, frustranteak, gainditu gehanak, dia, eta umei nahi baldin badio permititzea sentitzen nahi dian dana, lehendabizi nik behar dut baita ere, nire emozioekin ere begirada edukitzea, horratikan hasieran esan detenean, ez da? Nola tratau naizea zeu, ni ere naiz pertsona bat, emozioak ditutena, eta beraz nire emozioak ere, permititzea, sentitzea eta akonpainatzea nire emozioetan nahi dagokit. Eta hontan nahiko flojo, nahiko pobre eoten geha, ze normalean ikasi dugu gure emozioak desatsegina dienean, ez daudela ondo, ez nukela sentitu behar, ez nitzakela triste hon behar, ez nukela sarrau behar. Eta gizakion ganda hon zerbait, uritzet altxor galanta dela, gizakiok emozioak eukitzea, eta komunikazioz bortitzean gaina, ez bakarrik altxorra baizikan, sentimentuak konsideratzen dugu mezulariak. Nere emozioak informazio bat ematea datoz, nere beharrak asetuta dauden edo asetu gabe dauden, esatea datoz. Beraz, mesedez, entzun ondo, ze emozio atsegina dazkaunian, datoz esatea gure beharrak, pilpilean ederki asetuta daudela, eta beraz goazen ikustea zerrek asetzen gaitun hori ere mantentzen jarraitzeko. Eta aldi berean emozioak desatseginak dienean, mesedez, entzun ondo, ze hor informazio potente bat edo baliotsu bat dator esatea gure beharren bat edo beharren batzuk atentzioa edo arreta behar dutela, eta mesedez gelditu hori nola zaindu edo asetu nahi deun erreparatzeko. Beitu, hasi die, animatzen hasi die, eta, galdera bat, behin baino gehiatan errepikatu dana da, estilo ezberdina baldin badago, bai gurasoak eta aitonamonekin eta egoten dienen, eta askotan hori, zer nola kudeatu, ez? Edo nola eraman. Asko gustatzen zait, galdera hau, ze ohikoa da, eta ohikoa da baita ere, automatikoki irtetzeigu, horretikan, lehen hori esan detenean, iritzi desberdinak dazkaunean, normalean, nei barruak irtetze zait, nere iritzia dala, ondo da ona, nik dakatela arrazoia, hola dala inberko litzakena, eta orduan, bikoteak desberdin ikusten baldin badu, edo desberdin egin egiten baldin badu, edo aitonamonek, edo ezitzaileak, barruan pentsatzet hoiek da ditzala oker, hoiek aldau behar dutela, hoiek konturau behar dutela, nik iteten bezala edo ni pentsatzen dutena dala honena. Eta orduan, hola ikustetenean guda bat sortzen deu, burruka bat planteatzea hemen, zeinek daka arrazoi eta zeinek ez. Eta hau, soilik nire intentzioa izatea, konbentzitu behar dut, hau arrazoi honeatik eta honeatik, hau dala honena, hori, bortizkerian barruan sartuko genuke, arrazoi eukin nahi izatea. Naiz eta sotil, suabe, goxo, nire argumentuak ematen aritu nahi izan. Ze pertsona hori nire terrenua ekarri nahian nabil, bale? Orduan, zer egin lezaket, lehengo, rebizatzea, zein da nire intentzioa, nire bikotea aldatu nahian nabil, nik arrazoi eukin nahian nabil, nire aitonamonak gaizkiten nahi diala eta beste zerbaitin beharko luketela pentsatzen nahi naiz, ze lehendabizi gobitea izango zen zure lekura mesedez. Zuetzea beste inor baina hobeto hai. Zure idea ez da besteena baina hobe haua. Zure ideia da eta zuri behar bada laguntzeizu, zuretzako importantien aspektu batzuk zaintzen, modu konkretu hortara. Baina aurrean dagoen pertsona hori, bikotea izan, aitonamonak izan, beraiek ere bere egiteko modu desberdin horrekin, beraientzako importantien beharrak asetu nahian dabiltza. Eta kuriosoa bakizu zer dan, askotan behar berdinak asetu nahian nahi gehala. Ze ni hain naizenean, umeai ulertu inbertzaio, ezaiozu garrasin, baina zeatik itzaite jozu hola, baina etzea konturatzen umeak hola tita, zeatik hain naiz hau horrela ikusten. Behar bada, niretzako importantea dalako aurrai zerbait ona aportatzea. Baina bikotea baldin bada garrasika, zigortzen, modu baten niretzako bortitza dana eta hola ez nuke nahin behar. Aita hori ere, edo danako dala hori, edo ama hori,
kezkatuta dut, ardurauta dao, ze bere seme-alabei dakan honena eman nahi dio, bizitzarako ondo prestatzeko. Eta beldur da, ume hauei uste mali maio, eta dana ulertuta, dana olaite mali madeu, umea kaka buruti bere ingo digula, eta beraz, aita honek edo ama honek ere aporta hori nahi dio dakan honenakin. Eta bere esperentziak, edo bere patroiak, edo bere ideiak esate jote, hemen ez badimatu gauzak egiten serio, gauzak igual eskapauko zaizkigula. Orduan, bai ama eta bai aita, estilo desberdinean baldimada ere, bilak aidia honena aporta nahian. Bai, nik ikusten baldimadet nire egiteko desberdina iten nahi dela, nire egiteko moduan desberdina dela egiten duna, eta hori ikusten maet gaizki ari dela edo ez dela ondo, bere gainetik jartzen nahi naiz. Eta hau da, gure seme-alabai indizaiokeun oztopoik handiena. Ze gure seme-alabak, por supuesto, bilok estilo berdinean, eta ados bagaude, eta, bueno, lehentabizi guri erresa jarriko zaigu, hortako aukera baldin maukau. Baina, hau espada posible, idetzi desberdina dazkaulako, aurrai ematen nahi gean mezua, justamente da, hemen guda bat dakau, ama eta aitaren artean. Eta ez dakit ez, ustez kaltegarri joa dela, aitak umeai edo amak umeari gogor ahi baldima zaio norbait egiten, hori baino gogorragoa zaio umeai, aita eta ama gudan ikustea, bat bestea baino hobeto aitala eta beste konbentzitzen eta elkarra zarratuta umeen arazoengatik. Hori, iruditzen zait kaltegarri izan daitekela. Beraz, iritzi desberdina baldin maukau, lehendabizi hau dana esan detena hemen, bikotearekin edo gurasoekin aplikau dezakegu. Zein da nire intentzioa? Ze beharrasetu nahian nabil ni estilo hontan nahi detenean? Ze beharrasetu nahian dabil bikote edo guraso hauek beste estiloan egin nahi dianean? Eta hortikan nola itzein nahi dut eta nola entzun nahi dut? Ikusteko, eta nola indezakegu edo ze bila dezakegu, zu ere aseguratzeko ume hauek bizitzarako ondo prestauko itugula, etzaigula hemen trena eskapauko, eta nik ere aseguratzeko, gauzako esotasunetik, errespetutik, edo bide hontatikan ere jarriko deugula egin nahi deuna. Eta hortik izan daiteke, bikotean ere begirada aldatu dezakeguna. Non horren azpilean egon daiteke ni, nire bikote edo aitona nire gurasoak, baina hobeagoa ez naiz, okerragoa ere ez. Eta ume hauen aita edo ama da eukidezaketen onena. Edo nik ere zerbait pendiente bali maukan ere gurasoekin, garbitzeko eta ez ikusteko, beraiek egin dutena, ondo gaizki, beira-beratik aniz, hori ere garbitzea iruditzen zait asko. Oso importanteago, hemen iritzi desberdinekin umeak nahastu ingoteian, edo kaos batea eraman gotitugun, edo ez. Ze estilo desberdinak eukitzea, honekin mogauko, baina da, gizarte hontako, beste erronkatako bat, esaten egia, diversidadea edo anistasuna, daukaula gizarte hontan, eta kontua da nola bizitzet nik anistasuna, iritzi desberdinak, nire etxe barruan, edo nire umen aita edo ama, edo nire gurasoekin dakatenean. Ez bakarrik, religio, politika, edo kultura desberdinetako anistasun horrekin. Orduan, nola bizi nahi dut nik anistasun hori, nire etxean ze horrek ere, aberastosun handia ekarriko digu, ez daukaulako berdin pentsatu beharrik. Hortik, ertetzen zaituan, gozen ikustea ze gehiago dago? Esker, beste galdera batzuk biltzen saietuko naiz, batzuk galdetzen du, zigorren inguruan, ezta? Haur batek edo, edo gaizki jokatzen dunen, edo atentzio etengabe ari danen, edo jotzen ari danen, bai ikasle edo bai etxean, hori atentzioa deitzen nahi da zerbaitekatik, eta ordune komunikazio esportitzean zigorrak ez aldun lekurik, edo nola egin dezakegu umeak gauzak edo ondorio dituzela, edo egiten duen horren ondorio dagoela, ezta? Claro. Bai, batetikan hori hartu nahi dut, ezta? Lehen da bizi guraso edo zitzaile bezala, zigorrekin edo zigorri gabe, baina nahi diouna da haur hauei laguntzea, jabetzen, edo kontzientzia hartzen, egiten dunak inpaktu badaukala.
Vale? Eta hortaz jabetzen lagundu nahi dio. Eta batzutan ez du bilatzen estrategia eraginkorrago ikan, jabedearazteko edo konturarazteko zigor horiek jartzea baino. Vale? Orduan, komunikazioz bortitzetik ez du epaituko, kritikauko edo gaizki dago zigortzea eta ez da zigortu ber, edo ai ama zertan aizea. Ez, zeleno esan dut, danok erabiliko deula bortizkeria. Zigorrakin ez palima da, beste zerbaitekin, vale? Orduan, lehenengo, gaur zigortzea hartzen dit, edo momentu batzutan nik zigorra baino beste zerbait, hobeagoa ez topatzen, vale? Orduan, onartu zaitez, zure limitazioekin, zure zailtasunekin, edo zure momentu hortako baldintzekin, vale? Baina ez epaitzeko, baizikan, ulertzeko, bai, momentu hontan zigorrea juten naiz, ez detelako bilatzen modurik nire semela bai laguntzeko jabetzen hori, vale? Oain. Komunikazioz bortitza laguntzen digu baita ere jabetzen. Bueno, eta guain, gauza bat, ni askotan gustatzen zaitagu gure egoeratara bueltatzea, ezta? Hau da, nik gauza batzuk egite jutenean, ze nik ere hain naiz gauzak ez ondo egiten, edo modu torpean, edo modu mingarritan kudeatzen, bai? Orduan, nik olako jokaerak dauzkatenean, nola gustatzen zait inguruan dauzkaten pertsonak nerekin aritzea? Ze nik ere garrasi indet? Eta garrasiteatik kan etortzen bazait, bikotea, edo zitzaia, edo lagunen bat, esatean ere, zertan aizea. Baina, normala iruditzen altzaizu, zuri gustatzen altzaizu, garrasika gauzak erakustea, zu zertan aizea. Garrasika jarraitzen baizu, bihar ez dezu hau izango, edo kustodiak enduko izut, edo, bale? Imagina, zigor batekin nahi izatea, eta erakutsi nahi diguna zerbait eharra da. Erakutsi nahi diguna, tratauzazu pertsonak goxo. Oain, ni desesperauta nahonean, garrasika buka baldin maet. Zeo zer bultzatu dit horrela egotea, lehen osan deu. Beraz, nahi zigorran bitartez erakusteak, behar bada kulpa, behar bada oendik eta agobio gehiago, behar bada rebelatzeko edo kontraiteko gogo gehiago piztu dizagake. Orduan, hau, traspasatzen baldin badeu gure seme-alaben gana, erakutsi nahi dionean jabetzen bere jokaerek inpaktu badaukala, neregan inpaktua, segun nola esateien, gogoak kentzen zaiten bezala, edo urrutiratzen naizen bezala, aukera politia da, zerbait ez baduein gustatzen zaidan bezala, lehen da bizi laguntzeko aurroni jabetzen, zerk bultzadion egitea egin duen hori. Ez zerbait gaizki edo ondo eta beraz zigorra edo saria edo ez dakiz zer jasotzeko, baizikan jabetzeko bere jokaera guztien atzean behar batzuk asetzen dabilenez, zerbait tragikoa edo traketsa edo torpe edo onartezina egin baldin badu ere, zerbaitek bultzadiolako, zerbait izan da. Eta hor, Belen esan duzu, atentzio deitzen eta baldin bada. Efektibamente, eske atentzioa ber baldin badu, zigorrarekin, aigea atentzio bat ematen, baina atentzio ezkorra, bai? Eta hau goze baldin bada, atentzioaren goze, eta atentzioaren atzean egon daiteke berak ere ikusile izan nahi dula, hemen ahola, nik ere bate bat importantea naizela, sentitu nahi baldin badet, eta ez pilatzen beste modurik, trakeskei hauek egitea baino, behar bada eraginkorragoa izan daiteke, atentzioa ematea, edakzio konkretua jartzea ume honei, behar duen atentzio goze edo ikusila izateko edo bera ere importantea dela eta gure barruan ere leku polit bat okupatzen dula esateko, bai? Eta hortarako iruditzen zait nahi zigorrak baino estrategia edo akzio eraginkorraok topau ditzazkegula. Momentu batutan ez detela topatzen, ez detelako konfiatzen, pues perfecto, zigorra hor dago, eta ni ez nahi zinor esateko hori ez danik erabili behar. Todo lo contrario, komunikazioz bortitzak esategu, zigortzea jutemazea ulertu zazu ze pasaten nahi zaizun, eta ikusi beste moduri baduzkazun, baina ez zaitez zuzeu zigortu izanagatik. Edo ez zaitez, behar bada gelditu ere, bueno, hauxe da, beste moduik ez dago, gizakiak ikasteko, zigortzea baino. Igual, momentu honetan, ez dut ikusten beste moduri da honikan, baina egon konfiatzet baiet. Ez dakit erantzun deten, honekin? Nik uste baiet. Ze jarraituko duke, baina beste galderak eba daudela. Azken galdera dondori itzen bazaizu, batzuk diote grazi egin dit, esaten du, zergatik gurasoen gandik kritikatu izan duguna guk ondoren errepikatzen dugun. Piloto automatikoa daukau jarrita, eta baita ere horrekin lotuz, zergatik errepikatzen ditugun modelo batzuk,
beste batek galdetzen du, hori, egoera txar baten aurrean, bai ikaslekin, edo etxean sortzen danen, jarrerai begira, edo baldin badago gure jarrera txarra izan bada, edo guk pentsatzen badugu ez egula ondo jokatu, barkamena eskatzerekin, ean nahiko alden. Ze politia, bale. Ze gaizki sortzen digu gure frustrazioa, ez da? Bai, jo. Venga, a ber, dakaten denbora nola kudeatzeten, porque oso gai mamitsuak dira. Batetikan esango nuke lehenengoa, ez da? Patroi dagoek errepikatzeakin, noski baiet, ezke gizakiok ezin dugu eman ez dakaunikan. Eta jaso deuna, dakau, gure zainetan sartuta, eta hori ondo sartuta daun hori, naiz eta nere buruak esan, ai, nik ez eta huingo, ai, nik joa errepikatzea, takata, erpetzen zaigu, bale? Orduan, hau ikusten detenean errepikatzen nahi naizela, lehenengo lana, da ikustea, igual hau ez nahi, nire familie edo nire harremanetan hau jartzea, eta liberian hau jasoetenian, nire patroiak edo nire gurasoengatik hau jasoetenian, eskerrik asko, aita eta ama, eskerrik asko irakasle edo gizarte hau ematearen, ze momentu hortan, hau eman diezuenean, ematea zeneukaten honen eman diezue, eta honekin ere iritsi naiz izatea gaur naizena. Beraz, hau ez da, beste zozein berde, porque jasoetena txarra izan da, ez. Jasoetena izan behartzun honena, eta guainik beste zerbait nahi baldin badet, edo beste gauzak pulitu nahi baitut, edo beste nubaitea jo nahi baldin badet, zerbait berria eraiki dezaket. Baina hori pazientziakin, ze honek eskatzeu gelditzea eta tresna berriak barneratzea, ze bestela automatikoki, por supuesto, urtengo zait, dakitena eta dakatena, bale? Hori, lehenengo galderan inguruan. Gero beste gauza bate bai honekin, batzutan errepikatzen dugu, edo beste batzutan justu kontrakoa itea juten geha, bale? Guraso batzuk euki baldin baitut oso gainean euki ditutenak, ni nire semelabeakin, justu aske utzi nahi ditut, porque hori justu kontrakoa iten nahi naiz, bale? Beraz, batzutan errepikatzen dugu, edo bestetan justu kontrakoa itea juten geha. Bigarren galdera ere, gustatu zait asko ze, efectivamente, guk ere, gizaki edo humanoak gehan momentutik egingo ditunez gauza batzuk, berbada, gero damutuko gehanak, damutzen gehanakin, gure seme-alaben gana jun gaitezke barkamena eskatzea. Eta barkamenak, nei pertsonalki, hitza horrek, ja jartzen hau pixka bat tentuan. Zeratik, berbada, erlijioak edo gure kulturak, barkamena lotu deulako erruarekin, kulparekin. Eta sarritan, damututan honez, kulpable sentitzen naiz, edo zerbait ondo indeten sentsazioa bakat, eta hortik juten naiz seme-alaben gana partekatzea. Komunikazioz bortitzak emate digu beste begira da oso politia. Egin hori, naiz eta oso traketxa izan, seme-alabakin egin bezala, ez dago gaizki, momentu, eta gurasuekin enitzen bezala, bale? Momentu hortan, izan da, jartzea izan deten onena. Zerbait hobea egiten jakingo banu, edo konturoko banintza momentu hortan, edo gauzak bestera batea eukiko banitu momentu hortan, egingo nun, ez baetin, zeatik izan da, bale? Edo garrasi hori, edo kulpa bota baiot, edo ez banaiz presente egon, denbora askoan, ze bestera osatzutan egon naiz murgilduta. Momentu hortan, niretzako importantea zen beste zerbaiti hainitzan atentzioa dedikatzen, eta ez naiz egon presente seme-alaben edo familien beharretara. Eta hori ez dago gaizki, ez dut jakin izan bilak uztartzen. Behar batzuk asetu nahian, beste behar batzuk ez ditut asetu. Eta hau da, nire konfliktoa edo nire erretoa. Oain, konturatzen naizela, denbora askoan egon naiz lanai dedikauta, eta behar bada usteta tendiu, eta behar bada zu honekin minduta edo urruti zaude, oain nola jute naiz beraren gana hori esatea. Bat, konektatzen behakin jolaizkeu, aizu nola zaude, behar bada leheno garrasin dizut, eta iguala sustauzea, edo iguala sarre zaude, zezuneko zendun, ez da gauza bestera batea, entzunalizatea, edo zurea ere, ulertzea, gertaudan hortan, Benta bizi ulertzea guazen, edo hainbeste denboran egon naiz lanai dedikatzen edo beste gauza batzutan, eta ez egotea zumen zurekin gustoko litzizuko bezala behar bada frustrauta zaude, edo behar bada azteningora zaude. Lehenengo konektatu dezakegu ulertzeko berak nola bizi du, porque batzutan sorpresak hartu gaitu, ez ni ondo naho, lasai, eta igual da nere rolloa gehiago, bale? Lehenengo empatizatzea izan daiteke mutako bat, eta bigarrena jartzeko nik ere eindeten hori ez kulpatik, edo ez barkau ez dut gehiago ingo, baizikan, berai ere konpartitzetik ze gertau zaiten, edo ze gizaki naizen, izeberg horren azpiko hori konpartitzetik, bera bakizulen ze gertau zaiten.
momentu hortan oso agobiotan egon, edo estresautan egon, edo nekatutan egon, eta horratikan, momentu hortan, asegurau nahi nun, hau lortuko nula, edo hau zainduko gendula, eta ez jakin izan gauzak espresatzen beste modu honetan. Oain konturatzen nahi zenean nola izin dizuten, frustratzen hau, edo kezkatutan hau, zeneretzako importantea da, hemen daukaun, edo dituten pertsonakin goxo aritzea, edo hola aritzea, eta hau ez da izan leheno jarri detena, sentitzet. Baina, ojo, sentitzet niretzako desberdina da barkau hitzarekin. Nik emate joten konotazioakin, bale? Zeneretzako barkau da gaizkindet, kulpablea naiz, haus nunin ber, edo noski baietz, egin dut, ze reala izan da, egin dut, eta egin duten horrekin, behar bada guain, sentitzetena da, frustrazioa, sentitzetena da, kezka, eta hori partekatzea izut. Gehi bukatzeko barkamenak eskatzeu, batzutan, barkau, eta gaude zai, bai, lasai barkatzea izut, eta urrungo unian bertze berdina egiten bukatzeko, ze ez da ezer realdau, ze ez da ezer, bale? Orduan, oain jabetu baldin naiz, agobiautan honian, garrasira juten naizela, edo denborak impresioakin gaudenean, ez dutela jakiten ustartzen gauza bat eta bestea, oain, hau da gertau zaitena, sentitzet, eta aldi berean, buelta bat emango jot, edo guazen ikustea, agobiota gaudenean, zein nahi deun, edo nola espresa nahi dituten, edo nori eskauko joten laguntza, edo goizetan, eritxe ezin ikan gabiltzenean, ze gauza zaindu dezakeun nik ere hau lasaio emateko, eta horre onlaike, beste ibilbide bat, eta 10.000 soluzioetako ateak irikitzeko aukera, baina ez kulpatik, edo ez zerbait gaizki inatik. Bueno, bukatzen jumarko dugu, bukatu beharko dugu, ja egiten duen eguraldekin jendea desiatzen nengo da paseatzea. Bueltatxo bat emateko. Mila esker parte hartu duzen guztioi, berriro esan grabazioa zuen eskura jarriko dugula, grabatu dugu saioa, eta oso interesgarria izan dela, eta oso lagungarria, Nerea, eta gogoratu Nereak esan duena, oain te bat hartu denok eskura, eta geure burua goixo tratau, guk ez bagiat, goixo tratatzen nor tratau bergatxu da, hori da, norberak bere burua zeitzen ez badu ez da, mila eskerrere eta datorren astean berriro gurekin egon gozea, hurrengo arte. Mila esker zuei. Gero arte, agur. Zaindu. Zaindu.